Kaixo, Leire Mujikata horatzku dena gara, eta bueno, elkarrekin 18 urtez lanin ondoren, enpresa itxi ziguten, eta orduan erabaki genuen, ba, Iguizeneko proiektu inklusibo honi hasiera ematea. Biak elkarrekin 18 urtez lan egin ondoren enpresa kimiko batean, 2020 urtean, enpresa itxi zuten, eta orduan erabaki genuen proiektu hau martxan jartzea. Ze biak izan ditugu eta ditugu behar bereziak dituzten pertsona gure bizitzetan, eta bereientzako zeuden osagarria kontatu ginen aukera askorik etzeola bereientzako zituzten gauzak zian edo oso ilunak eta adin txikikoentzat edo helduentzat erabiltzen zian osagarriak berdinak ziren. Bueno, ba, hau dena dela eta erabaki genuen buelta bat ematea mundu guzti honi. Eta orduan hasi ginen joskintza eta patronaje ikasten. Eta bueno, gure helmuga zen osagarri koloretsu, arin, eroso eta aukera ezberdinak izatea, ez? Mundu honek ere irekiera bat izatea eta bueno, beraiek ere aukera beste guztiok bezala izan ditzatela. Enpresaren izena nahiko argi izan genuen hasieratik. Enpresaren izena Baigu da eta izan nahi du bai guk merezi dugulako. Ez guk, baizik eta eramaten dizun pertsonak. Eta bi je jarri genizkion olatzetan iginalako eta uari jarri genion dieresi hori behirri fartxo bat bezala egiten dulako. Astigarragan batua daukagu gure tailerra eta bertan egiten ditugun osagarriak, euritakoak, mantak, kapak eta zakoak dira. Gure produktuak egiteko erabiltzen ditugun materialak teknikoak dira, kalitatea handikoak eta koloretsuak, arinak, euri eta haizetik babesteko balio dutenak. Gure produktuak berez nahiko estandarrak dira, baina norbaitek zerbait berezia beharko balu, personalizatzeko aukera ematen dugu. Hau da, gure pontxoek adibidez esnapak dituzte edo brotxeak deitzen dienak, baina zailtasunak dituzten personak ez dituzte adibidez jarri eskuan mobilitatea arazoengatik. Ba, hortarako adibidez, bezero batek eskatu zigun, aber brotxe horien ordez, aber posible genuen kremailera bat jarri. Orduan, kremailera hori jarri genion eta gure bezeroa kontentu juntan. AEG-en joskintza ikasten egin bitartean, Xabiar eta ezautu genuen eta beak bideratu zigun gutxi gora bera gure bidean. Orduan, bere bitartez ezautu Torrekoara joan ginean, Torrekoan plan de biabilidadean genuen, eta hori izan da, beha junta gutxi gora bera gure bidaian laguntzen du, gure bide laguna izan da prozesu guzti honetan. Bueno, eskerrak eman nahi dizkiegu, urrats bat programari ekintza guztiei laguntzeagatik, AEG-ko irakasle guztiei, Xabi dinamizatzaileari eta nola ez, gure alboan momentu ere egon diren lagun eta familiari.